zoratu. Ondo, hau batzuek, Ondo. Baina, gara zuelan. Pentsaten abil, Nik eguneko txalo dosia jasotzen ez badut, Ilaski. ezin. Ezin aurrera egin. Ez dela bizilagunei deitu eta mesedez. Lotara joan Badakizu zer behar dame bai bizitzan? Zer behar da. Barre apurbet. Oh, Barre... Egiten ez badugu? Bai. Venga, barre batzuk. Erre, ez? Oso ondo. Zeu lagunek, honek, Onenak. Onenak! Ondo! Ba, parparringu, dagoenean parpar. Kiki, jaja. Ez dagoenik bakizu. Marmar. Negar. Ah, Negarrik ez? bueno, hori. Barreka, gure lehiakia badator! Pasa, Barrola. Ziuba! Joan eta Malen eta Manex, Aloña eta Jaione. Zeigarren zaioa Joan eta Nerrentzat, eta esango dugu egun ez egun, Gabon, zuek. Gabon. Arrakastatxuago. Bai. Zaku aukitu be badakizu ia zer dan, Hortxe, batera, aurreko finala, Aner? Bikaina, aurreko finala bikaina. Bai, ja karreri hartute. Erdo? Horrek esan nahi du? Urrengo pausoan ja? Ja, pauso bat bakarrik elitan, así que urrenga bada. Bueno, horren adibide, 1.950 euro. Lau zifra? Bai. Joan ezetarako, erabiliko dugu, dirutxuri. Ba, oingoz gauz horpentzetan asteburuet, baskaribet, horregaz kantidadeaz. Asteburu pasa ona, Bai, Eta eta baskariek. bizio asko bazareten, edo ze oso afizioa garestia dituzuen, edo baina... Bueno, Asteburu pasa bat bazkaritxo batekin? Bai. Aixe. Ondo, eta batez ze, hori, 6. saioan hemen egoteko. Kaka. Hane hartzea ingu gaur, asko gozatzeaz gain. Ba, saiatuko gara barriro sakua eraten, saiatan sakua eraten. Ederto, ba, zuek ikusi eta zuek saiatu. Hau pasu Bai, Gabon. eskerrik asko. Malen eta Manex, zegitzalarru. Arantza. Bai, arantza atera. Ezin gendu arantza. No, diozu aurreko sokatiran tiraldi bakarrean ja... Hori nik esango nuke, enaiz aditua, baina sokatiran gertatuko dela tarteka. Sokatira kirolean, herri kirolean. Bueno, igual harrapatu gaitu horrela hankak ondo jarri gabe, eta joan da soka. Ez ere pasatzen. Gaur berriz ere, eskuak ondo indartuta. Zehazko, Malen? Ba, berriz finala iristegean, eta sokatira hobeto jutean. Guk momentuz, 200 euro bildu ditugu. Bai. Asmoa, lasai bizigea, kuadrilarekin, ze hori da izena, lasai bizigea kuadrilarekin, kantu bazkari bat egitea. Bai. Liburutxoak eta banatu, PowerPoint bat, Manexek, badakizu ze urtetan sortu zen abestia, eta bar, nona egingo nuke, otordu hori? Bai, Ibarra, bertan. Bai. Elkartea, elkarten, bai. Handa, xepla da? Xepla, bida. Hosti, ez, bigilaguta izatea komeni. Zerazebakik. Eta sukeldari lanetan, Malen edo Manex, nor? Manex. Abai? Bai. Bai, justuko baino, bueno. Horrela, elkartzen eta egiteko niri gastronomia interesatu asko, Ze espezialidade, Manex? Arai izate. Arai izatu? Simplea eta ona. Eta horrekin, 25 pentsat ere. Torri eta jan, zondo, guerean izango gara, Animo behikote sorteon. Eta aizpak? Alaina eta Jaione, zer moduz? Ondo, oso ondo. Urduritasuna kasieran? Bai. Nok ekarri du nor? Alkar hartuta etorri. Ederto, alkar hartute etorri zarie. Alaina nonguek? Ormaiztegitik. Oso ondo. Begira nabilamen, turismo bulegoan zabiltzelanien? Bai. Zerainen? Zerainen. Ederto. Bai. Semalabak be bai? Semalabak ere bai. Lierni eta Beñat. Begira egongo die? Bai. Ez dugu galtzen programaik. Zeundo. Bai. Begira egongo dira ez ama etorri delako? Bestela ere, eguneroko itzordua da. Eta, bueno, amaki, audientzik gora ingo dola. Epa! Hori da, behar duguna. Zerainen audimetro bat. Ondo. Eta, alaina, dirutxue lortuta bidairen bat edo, familian edo? Bai. Londresa eta Parisa juteko asmoa familiekin. Ez bat edo beste? Bietara joan nahi dugu? Bietara. Zakuk ematen badio, bietara. Oso ondo. Ondo. Jaione? Bai, Jaione. Bai. Niri gusten zait Jaione esatea, ez daukagu gugu iturari, baina... Bai, ez konturatu nahi gara esate Jaione hau Jaione izango da. Bai, goiari alden Jaione. Ondo, non zabiltzen lanian, Jaione? Irizar Ormaiztiko enpresan. Bai, ja, 20 urte damazte. Bai, azten ari den enpresa berri bat. Lekuana. Enpresa txiki eta ertainak eta... Unbiek eta, etxean? Baita, 3 seme alaba ditut. Aitzo, Luna eta Leire. Agur bat, hemendik. Eski,
eta gure miluz ezalek, ikuslek, eta bueno. Ez dakidana da, hainbesteko audientzia goraldirik jasateko moduruk izango dugun. Bateko eta besteko, Beti dau. Arazo hori bada, lasai. Dirutxue lortuta zer? Familian beste planen bat edo? Bai, bueno, mendizalegea, ingo genduke olako eskapadatxo bat, Pirineo aldeta edo... Ai, zondo. Gainera horregona du, bereziki plana garesti-garesti ez dela izaten. Hoi da. Orduan aukera, egonaldi luzea egiteko, za? Bai, edo, bueno, diru gutxi xiokine, konformatzeko modu izateko. Ondo. Eta batez ere Aloña, barrotzik ikusi da, gero ja sekretutxo danak etxien kontatu. Hau holanda. Da, etortzen dara, gero bestie. Bazen ekiten esaterako saio hasi horretik txampaina manatze dutela. Horrelako datuak. Hori da. Etorri arte jendeak ez dakizkienak. Aloña jaian plazer bat, guretzat, zuek hemen egoti, Sorte hor? Eskerrik asko. Ongi etorri. Eta erne, ze txango, ze bidai. Zaku polita daukagu, gaur, miluzen, jokoan, 6.000 eta 50 €. Ondo! Pasako nuke horrela arratsalde bat, keinuak egiten, orain barre, orain txalo. Lauaitze da ikastolako launak, onenak! Egia uzetik, oso onak. Onak. Aloña Jaione, lanean hasiko gara, noski? Bai. Ze probarekin? Potokumeak zuentzat, zoragarri. Joan eta Anerri berriz, tribuanen berbak ikusi-makusi. Ikusi-makusi eurentzat, eta tribuanen berbak. Malen eta Mane. Malen eta Manesentzat. Oso ondo, Joan Aner, animaliak eta? Ondo. Bai, ez zaudete kontra. Ez. Animalistak. Oso ondo. Ba, hemen taula aproposatu entzat, ikusi. Nagia, satorra, apoa, sugea, txipiroia, lizorra, hauntza eta ornitorrinkoa. Denbora, Joane, hauntza. Zazpi. Apoa. Lau. Sugea, Aner. Lau. Nagia. Bat. Ornitorrinkoa. 8. Txipiroia. 5. Lizorra. 6. Satorra. 2. Hauntza. 7. Epa! Eta apoa. 3. Epa! Bai. Anerrek jartzen du hor, helburu, Animalia zer den, Ondo, guazuek undanak, bikain! Male-manez, tribuanen berbak, taula eder bat zuentzat, Malen, zeu hasita. Venga. Denpora, pertsona gaiztoa zuberoan. Kakaluzea. Pertsona gaiztoa zuberoan. Txampela. Pertsona gaiztoa zuberoan. Kokilota. Lanari ihes egiten diona. Kakaluzea. Mozkorraldia Bizkaiko kostaldean. Enbelekua. Pertsona gaiztoa zuberoan. Kokolitoa. Lanari ihes egiten diona. Kakaluzea. Mozkorraldia Bizkaiko kostaldean. Txampela. Maitasunez. Amultxuki. Oztopoa traba Gernikan. Enbelekua. Orena hegoaldean. Futitu. Epa, pertsona gaiztoa zuberoan. Kokilota. Lanari ihes egiten diona. Kakaluzea. Mozkorraldia Bizkaiko kostaldean. Txampela. Maitasunez. Amultxuki. Oztopoa traba Gernikan. Endekatu. Pertsona gaiztoa zuberoan. Kokilota. Entelektua. Ai, Orena ordua. bai. Bueno. Langile aritu zarete bat ere kakaluze izan. Lanari ez egiten diena kakaluzea, hori ere... Kaka itzen dune ez dut horri inoiz. Kaua. Claro. Mi luze beste gauza da, noski. Ia Asko da. zobeagu. 10 puntu bikote. Bueno. Kakaluzea. Aloña Jaione, bertxotan. Bai? Baizta, txirritatxo, zautuko duzue. Untazkero. Bai. Izan da ondartza batean, ez nudista. Ah, Ez da ondartza nudista batean, izan da ondartza ez nudista batean. bai alkondara bizi jarritxe? Erne, Ah. gertatu da zerbait. Ah, ez dakigu, bale. Hementxe hitzak eta oinak. Eta guazen, behin bainadoreak galdu, Nuen. ondartza baten, Bainatzen. ipurdi bistan, Toaiaraino. eta jendea Grabatzen. bere alasare,
sozialetan. Hasi zen viral Egiten. eta gaur egun Australian Ere. hariko dira. Ikusten. Australian, look at Cherry Tacho. Ondo abestute ganera? Oso, Zer gertatu da? denak. Danak! Deu puntu, ondo. Ondo bikote, atzasera. Zora garri, Joane Aner. Ondo hasita, ondo segi, aldela, ezta? Ia. Imintzio batzuk, hartu lekua, malen eta man, izbestaldean. Ibarran dira, puntu beharrean berezikita. Animo, bultza. Denbora. Borobi, platanoa. Mandarina zuritu. Arrautza... Ez, Arrautza? Patata. ez da patata. Segi, segi. Zer da? Arrautza patata. Sukaldaria, zer dio? Piparra? Ez? Zer da? Esparrago. Bigarrena. Olentzero. Lapurra. Bai, non? Lapurra etxe baten lapurtzen. Ez, etxe batean ez, Lapurra, non? lapurretan. Egin ba? Bankun. Bai, Lapurtzen. banketxeko lapurra. Kotxa Kotxea gidatzen. gidatzen. Ah, Mekanikoa. Formula 1ko Bai. horreak aldatzen dituna. Mekanikoa. Bonopata. Mekanikoa eta Eta bestea besteak gidaria. gidaria. Bai, oso ondo. Eta, gora? Fruta da. Ez. Zuritzen aizea. Bai? Patata? Ez, ez da patata. Boraka dijona. Peretxikoa. Pepin... Baratxuria. Hartu leku ez? Bai, hor, ez dakit, beste bide bat. Falta egitea. Hori, atxa, hori. Edo vampiroa eta, ez du nahi, edo... Bueno, Bi, berrogeina puntu, ondo. Zer duz? Atxabata. ondo. Nire guardiakoak. Bai, ulertu zabian? Espero dut, ez. Bale. Deituko diet Bernardo eta Joseba, horrela Vale, izenak aipatu, vale. espada, Vale, listo. espada. Dakienak badaki. Male, maneix. Baratxuria bai, gixatuan, ez da? Bai. Azteko, zer gehiago? Arrapatutakoa. Bai. Imintziotan bezala, xe? Ilarra, garzenari bat. Ba, eman. Dena behar ditu, hartu lekua, Aloina eta Jaiono estaldean. Zuen lana orain, noski. Bai. Izketan aritzea, beldurri gabe, demora. Eserita, zinea, pelikula Ondo? ikusten. Zine ikusten, Bai, pelikula eta? bat ikusten. Ikuslea, Ez. pelikula baten. Zinea. Nun eseri bartzean esaten duela Ez. Ikuslea, pelikula Ez bat, da ikusleak. zinea jundana. Ez da ikuslea. Butaka. Ez. Antzaslea, aktorea, ez. Bigarrena. Itxasoa, Bai, Marrazoa. marrazoa. marrazoa, balea, arrantzatu, bai. prezitzeko, jateko, bai. arrantzatu. Txitxarroa, Ez. berdela. Ez. Arrai mota bada, Bai. arrai... Legatza. Legatza, Ez. bakaiaua, Ez. izokina, Ez. Olagarroa. Hirugarrena. urradurua, ez. A ber, arraia, Bai. marrazoa, Ez da arraia. urpekaria, Ez. surflaria, surfa, Submarinoa. sugea, Sugea, bai. Vale. Zugea eta bestia? Uztanaki, marraz... Bidea, zugea eta... Hartu leku ez? Vale. Bate egiten du txirula jo, eta sugea atera egiten da, saskitik, eta hori falta. Bai, atuna. Atuna, Arraindanak izan onazkoa. duz. Bai. Zine Eta zuzendaria? Zine zuzendaria. Punturik ez. Vale. Lastima. Bueno, aukera arantzatxo hori ateratzeko orain, Aloina eta Jaione. Hartu lekua mesedez, Joan eta Aner bestaldean. Hirugarren erronda. Animo aizpak, Demora. Itxasoa. Bai. Zu jantzite bikinie. Jantzia. Baino jantzia, oso, no? Baino jantzia, bai. Atxurre. Hori da. Bai. Barazkiak, zu nekazaria. Bai, oso no. Minin dozu. Bai. Eta zenda erizaina, medikua. Medikua? Medikoa eta berak hankanpurtu du. Bai. Eta zertan ari da? Benda jartzen. Zehazki Eskaiola. Igoltzoa. Igoltzoa. Bai. Ondo. Eukizu inoiz? Nik ez?
segula ez, ez dut puskatu horrela, ez errez. Nik bai, eta gero dinot firmeketa. Ja, Bai. nik sinatzen nuen, Orduan ja sinatzen Iraitzu nuen. inoiz? Bai. Zer utzita? Bai. Eskue. Infantzia gogoan, jo. Zaukagu tarterik horrek. Ederto zuek ibintzea 60 puntu! Ondo. Eroglifiko batzuk orain. Bezera portu barik, asmatu. Aldela, bai. Bai. Joan Aner, lehenengo eroglifikoa, zuena eta joka, denpora. Ze ari zera entzuten? Baso katua. Ebestera batera? Katu, basa Behan antzera? katua. Basa? Katamalo. Bai, Taka. ondo. Banatuta ditugu hitzak. Kata motza, motza ez dugu behar kata bai, eta txori malo. Txori ez dugu behar, malo bai, kata malo. Amets gaitz, Ondo. Ona kata malo, Ederto. Anerran egon zara. Ostute, asmatu arte, ondo. Ja. Bigarna, denpora. Misterio txua da, orko. Bi agure. Bestera batera. Agure. Sardunak. Bai. Sarrak. Bizarduna. Bai. Bi, zar eta duna bat, bizarduna, oso ondo. Niri ez zait oso polita ateratzen bizarra, baina gustatzen zait misterio kutsua ematen du, Horrela, igual ez zara ezer pentsatzen ari, baina. Bizarra horrela... Borretarako hau egin. Hemen badu, pixkat. Claro, rarra. Egon puntu, oso ondo. Hori geratzen bizkat arraroago. Kapete hierdian. Bakarrik zartzen. Bakarrik. Rarra, pijamin barrotik. Manez? Animo, Pare bat. Ape barra. Eroglifiko? Lehenengoa, denpora. Bide gurutzean jarri dute, Tronkoa. Ez? Troll. Bai? Trolko. Bestera batera? Trollar. Trolkoan. Trollarria. Ez? Trolkar. Ez bestera batera? Trolkan. Bide gurutzen jarri dute? Trolko. Bestera batera? Kokotik hasiko gara, koko erdiako. Kontrola. Kontrola. Askotan hori izaten da kontrola eta... Arpegi ez da. Bigarren eroglifikoa. Opa zuek, denpora. Beti izango nauzu. Erdi... Ia, hasi. Ondoan. Bai. Doan. Bai. On letra ikusten dugu, otik hasiko gara. On, zer daukagu? Zer ondoan, ez da balizo? Ondoan. Beti izango nauzu ondoan. Hau pasuek. Bitik bat 50 puntu. Erto. Aloña, Jaione. Eroglifikoek ikusten, miluze ikusten gauero. Lanak egin da. Bueno, Ikusiko, A ver. etxetik errez ikusten da, baina, a ber. Orain, betorrekoiekin. Betorrekoiekin. Baita hemenik ere. Errezteko. Jarri. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Ez tiru dizue oso. Kezkatuak. Bai, bikain. Katu horiek, zehartzean, kezkatuak. Osondo. Ez omen da nahoritu horre. Ondo. Etxeko lanen eta, bai. Kez, segituen, oso ondo. Bigarna, denpora. Egin dugun baskaria izan da. Garagardo. Ez? Bi Baderantzuna esate. bikaina. Bikain. Bikaina. Bikaina ikusten ditugu, garagardoa bai, baina, bikain. Taldi berean ikasi dugu, Jaionek, ormaiz egin, birra batzuk eskatzen dituela, noski? Bi birra, kaina azkago gara jarri nahi duzuena. Puntu oso. Oso. Ondo, entzun nahi dugu agarra hori, fuerte, lau aizeta. Opa, Miluzeko eskuaren deia agarra. Bai. Aurrera! Bueno! Ondo! Onak, oso onak. Pozema, hau xalen biziko eskua. Non arraio dago etengailua. Iupa.
Hauetako nor jarri digu adimentxuk, Antxon Telleriaren bakarrizketa gorpuzten. Hau nor da, hau? Guau. Aitziber Grados, Malen Altuna, Ana Goitia, Izaskun Moiano. Ana Goitia. Izaskun Moiano. Zen asketa raru, eh? Bai. Malen Altuna. Ondo. Jo, haze besoak dituen. Ah, nire ziren. Bokala? A. Entzun? Maitale baten isil oroimena ez den asperena. Zegit estali dugu Anjedu Alderen maitasun aroak, kantutik. Entzuten, sentitzen, maitatzen, pairatzen. Sentitzen. Bai? Maitatzen. Entzuten. Entzuten ez den asperena. Beste bokal bat? E. Oso Joan Aner, ze urtetan zendu zen Fidel Castro kubatarra. 2008an, 2012an, 2016an, 2019an. Ba, masei. Zer pasatzen da denporia? Bai. Oso ondo zuek, eh? Bokala? I. Jupa. Segi lanean. Entzun hau. Oso ondo etxaloak eta. Nola du izena entzun dugun abeslariak? Mark Ambor, Mark Ambor, Mark Ambor, Mark Ambur. Ambur. Baina. Nola? Mark Ambur. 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 Mark Ambor. Ambor. Bokala? O. Eskatu nahi duzu edo? Non arraio dago etengailua? Denak ere begira baina. Jone Aner! Azken erronda, Nola du izena argazkiko aktoreak? Anuska Lasa, Loli Asterreka, Ainhoa Ierbedo, Anabel Arraiza. Bai, Anabel Arraiza. Loli Astoreka. Noski? Ondo. Bokala? Eta berriz ere aukera? Argitik ilunera salto egin eta ikusi ezin. Salto... Salto, bai. Komodina. Komodina! Male manez, beste komodin bat ere badaukagu jokoan jartzeko, eta zebek abantaila bigarren eskuak dio. Baina zertarako nahi duzu beste jaka polar bat. Hauetako nor bilakatu du adimentxuk Olimpiar Jokoetako tiratzaile. Mikel Martínez, Patxo Telleria, Mikel Askurain, Mikel Losada. Mikel Askurain. Oso ondo. Ona. Bokala. A. Eta aurrera? Hauetako noren kantua bilakatu digu mezakantu adimentxuk. Ia bezala airea Egan nabil gauean dantza luze batean Willis Drummond. Errebotea? Thatchers. Zia maiz. Ez dut errepatu? Bai? Aire... Ondo, Belarri fina, bai? Bokala? Male, Manes. Ze pertsonaia historikoren oinei egin diegu zuma. Adolf Hitler, William Churchill, Francisco Franco, Albert Einstein. Ona. Albert Einstein. Lasai. Ondo. Izan ziteken lasai bizigea guadrilago kide. Hortxe bintzat. Bokala? Eta aurrera entzun hau.
quisiera ser un pez Buah. para tocar mi nariz En tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Ba, Juan Luis Guerra eta bi hogei, 70, 453. 440. Bai, 440. 440, oso da. Taldea, bai. Bokala? I. Eta aurrera? Bai. Hauetako ze hiritako museoan dago Tutankamonen hileta maskara. Paris, Kairo, Londres, Madrid. Londres. Kairo. Oso ondo. Eta bokala? Hau falta da, esango nuke Londresen badagoela momentu honetan Tutankamoni buruzko tarteka mugitzen Hau egin dute asko eraman, eta ez da? Hombre. Eta? askatu dizkigu? Osatu beharko zenukete gainera. Vale, bai. Mendiko arropa asko, mendirako gogo gutxi. Alde derrean birra batzuk eta. Jode. Bide batez, oso ohikoa hemen, mendiko arropa gantina poteoa, Teknikoki prestatu da, 8.000ko bat igoteko, baina. Dena dela, Aloña Jaione, zuentzat ere badaukagu, badaukazu komodin bate, baina beste irabazteko aukera. Dentistek izugarrizko beldurra ematen didate. Bai. Nork idatzi zuen Alkimista liburua? Noah Gordon, Paulo Coelho, Jean-Marie Auel, nola esaten da hori ez dakit, Ken Follett? Paulo Coelho. Paulo Coelho! Hori bat egin zen. Bokala? A. Entzun! Bo! Otsoak mendi gainetan ugari, txuri beltzak urdingorre, trumilka dira etorri. Horregatik! Nor gehiago aipatzen da? 3 txerritxoak, 7 antxumeak, Txanogorritxu arzaina. Txanogorritxu. Txanogorritxu! Txanogorritxu, Zuzen! pozik da Eskerrik asko! Javier! Bokala? Bokala! Ondo! 3. erronda? Hauetako nor? Jo, irudiak, Nor bihurtu digu Sirena adimentxuk. Claudio Landa, Frank Doloso, Manu Maritxalar, Julian Jantzi. Frank Dolosor. Senpereko lakuana. Laku azpia. Bokala? Segi lanean edo? Askatu ingo zuen? Ez. Dos. 4. erronda, entzun? Bai. And I wanna cry, I wanna love to love, but all my tears have been used up. Bazbolita. Nola du izena? Another Love kantuaren egileak Tom Odyssey, Tom O'Neill, Tom Odell, Tom Sawyer. Tom O'Neill. O'Neill. Errotea? Tom Model. Hau bai, Ze aukera? Bokala? Zein falta da ba? Esan nu, ibadak bai. iusen. Bale, ja. Dentistek izugarrizko beldurra ematen didate? Kolokan dauen aginak ateratzean min gutxi. Bai. Bai, komodina. Komodina? Bakoitzak besteren harrapatuta, baina bakoitzak komodinarekin. 360 eta komodina, Arantza Zirigoten, Ibarran, 230 eta komodina, hor naiztegin 380 eta komodina. Zein da zuzena? Guztia jokoan, Bai. Lehenengo errondan, konzentratuta, iutaldeak, Joanean Olimpiar jokoetako probak dira. BMX txirrendularitza, pentatloi modernoa, padela, kurlina, dardo jaurtiketa, txilina, eskeletona, breakdanza, skateboardina, irubiderriru saskibaloia, golfa. Irubiderriru saskibaloia. Bai, lehen aldiz Tokion, 2008an. Golfa.
Parisen 1909 urtean, pentsa. Kurlina. Zimestekoa? Breakdance. Ni, ez? Bai, Zeuek? Abai? breakdance. Parisen estreinatu berriak, bai? Malemanez? BMX txerrindularitza. Aloña, Jaione? Eskeletona. Lera batean ibiltzen dira, taldean. Skate. Komodina. Oh! Ikusi egin du, Ondo! Zentazte modernoa, mundu! Malemanez, bigarren erronda zeuek hasita, filosofoak izan ziren. René Descartes, Hannah Arendt, Caroline Marx, Simone de Beauvoir, Annemiek van Vleuten, Eximenes, Anaximenes, Pitágoras, Sócrates, Platón, Aristóteles. Pitágoras. Matematikari ere, bai? Platón. Izarrak. Descartes. Do. Aristóteles. Greziarra. Sócrates. Eta gore. Simone de Beauvoir. Aktivista feminista. Hannah Arendt. Ondo? Azken erantzun zuzena? Komodina. Anaximenes, 150 puntu. Eta hirugarren erronda Aloña, Jaiona, zeuek hasiko zarete, goazen telesailean agertu diren aktoreak dira. Andoni Agirre Gomez Korta, Sara Azurza, Helene Lete, Julen Aspe, Mikel Losada, Nerea Arriola, Sara Kozar, Ramon Agirre, Itziar Urreta Bizkaia, Nerea Gorriti, Martxelo Rubio. Ramon Agirre. Zuzen. Joane, Aner? Nerea Arriola. Eta bera da Maitane. Andoni Agirre Gomez Korta. Zuzendari baberean, bai? Sara Kozar. Edo guazenoko Leire. Martxel Rubio. Osa, Martxelo Rubio. Martxelo. Andoni Arrañaga. Malemanez? Sara Azurza. Abeslaria. Ez da sekulatera hemen. Aloña, Jaione? Helene Lete. Hau berriz, Realeko futbolaria. Komodina. Eta planto. Zure kalkulagailua, Aner, ketan. Planto irurogei puntuekin! Eta markagailua konela geratu dira, 200 puntu. Joan eta Aner, Malemanez, 285 Aloña, Jaione. Leia estua ikusi dugu azken honen arte. Manan eta Manex. Ez da. Bueno, ez dago, baina gauza asko egon da hemen, Bai. Ondo paso duzuzuek? Bai. Lau saio, firmatu ditugu. Bai. 200 euro irabazi ere bai. Horrekin, 30 laguneko kuadrilla erraldoia. Bueno, aragia segundakoa edo zeizaten dagoa, pixka merkesiago erosi. Primerako ere, bai. Baita ere, Bai. eta batez ere primeran pasa. Bueno, zer dugu zeuek? Ondo. Ez dugu sinistuko gure inoiz. Ze, gogorara ziko dugu, kartajoko batekin hasi zela. Tokatuz gero miluzera. Etorri, eta ze bidea egin duten. Bikain bikote! Hau bazuek, Eskerrik asko. Azken saio gogorrak izan dira iritsi berrientzat, gaur arte. Berritasunak hemen, Gaur gutzako. Bueno, Jone Aner, zuek ondo? Bai. Dinot, Aloña eta Jaione gaur iritsi. Gu oso ondo. Bai, ez da? Bai? Zer erakustaldi. Bai? Hau, etxeko lanak egin da, eta etxekoen babesa ere bai, eta... Sumatu dugu indar hori. Bai. Bueno, gu ere bai, eta... Gu denokin berdin, Dena. Aski, argi gara daia orain. Jakingo duzu ontaz gero, jarraian zer datorren, Bai, sokatira. estrategiarik edo. Bueno. Ez du gehi pentsa. Ados. Nik aholku bat erantzun zuzen.
Bai. Aholku hona da hori, Kontutan izango sokatiran. Erantzun zuzen. Bizarra ikutu, interesgarria bada, zatekeen, dena dela. Veteranoak, erantzuten lehenak puntu gutxiagorekin. Hartzu lekua, guazen sokatirara. Denbora. Ze kiroletan aritzen da Denver Nuggets taldea? Saskibaloia. Bai. Gipuzkoako ze udalerritako alkate da Nagore Alkorta. Beasain. Azpeitikoa. Ze herrialdetan jaio zen Albert Einstein, zientzialaria? Zuek zarete bai? Alemanian jaio zen. Urrezko ze animalia ematen da sari gisa Berlinale zinema jaialdian? Maskorra. Hartza ematen da. Zein beste izenekin da ezaguna? Maasa mendia. Atlas. Kalamua. Ze esan nahi du ant hitzak ingelesez? Txingurria. Oso ondo. Txirrindularitzako ze taldetako kide da Unai Iribar? Euskaltel. Ken Pharma. Zein euskal hiriburutan dago Antartika kulturgunea? Iruña. Iruñan dago. Eta Afrikako ze penintxulatan dago kokatuta Dakar? Ego Afrikan. Kabo Berden dago. Alfabetoko zein izki da infusioaren sinonimoa? Te. Te. EITB-ko zein telesailetako pertsonaia ziren Jaione, Idoia eta Jose Lontxo? Zuria, igual. Guazen. 2 eta 1, ze lanbidegatik da ezaguna Wes Anderson estatuatuarra? Abeslaria. Ez, zine zuzendaria da. Zenbatetan zatitu behar duzu 70 zenbakia, emaitza 35 izan dadin? 2. Ze garraio mota izan ziren Bismarck, Endurance eta Queen Mary? Koetek. Itxasontziak, zein organoren hotxa da taup berriaren estilo liburuaren arabera? Bihotza. Bihotza. Zein zen Nirvana taldeko abeslari nagusia? Paso. Kurt Cobain. Zein hitz da alderantziz Aporue? Urepa. Europa. Zein euskal lurraldetakoa da Saioa Alkaiza bertsolaria? Nafarroa. Nafarra da. Ze egunkarik eskatu zuen Times New Roman tipografia sortzeko? Times New York. Osa... New York Times. New York Times. The Times egunkariak. Ze izen du Hawaii uhartediko irlarik handienak? Paso. Hawaii, jarraitu esaera zarra, aberats izatea baino, izen ona... Nahiago. Hobe, zenbat da 9 berbi? Alaino Jaione ezin, finalera zirkatu. Bueno, normala izaten da, lehenengo eguneko sokatirak eta Sokatira estua, kanpota. Zer hauek? Ondo. Ba, ondo. Bai, Gustora. Hoi da. Gaurko helburua pasatzea zan. Bai, hori da. Turrengo miluzen gu eskuek zabalik zeuek ikusteko gogoz. Hau pasu da. Joan eta Ner! 6. saioa gurean, beste final bat. Bai. Ondo, sokatira estua, gaindituta. Baiet. Indarri geratu zaigu? Bai. Sakuari eusteko beti dago. Bai, ez da. No, behar da pixka bat, Kilo bat, egongo da, gutxi gora bera. Kilo bat? Geixeago, gaur jokoan, 6.050 euro. Ze entzun txistu bat horrela, berriro mesedez? Lagoa izan da ikastola! Aupa! Donostia din! Osaia torrak, Torri berri! Hau pasuek, Benetan. Ederto, etxeko ideialdia gurekin bat egiteko. Aner Joane museo zale? Sales. Hola, museoren bat oso gustora ikusi duzuena. Hau, bai, Louvre. Oepa, Louvren egondakuek. Ikasbidaian. Ondo. Bai. Ederra da lekue. Bai. Handi karagarria, Hori da. Bai. Nik aurrekun orain gitxego nintzen, audiogia batzukaz. Eta, zuzeuz ikusten marko bat eta, apartamentuetara nuen, hor dauz, Luis Amalaugarrenan da, altzarizek eta giakuek, 20 minutu oinez. Zer da? Bueno, gimnasia pixka bat egin, bitartean? Zema gauza sartuko dien Louvren, Aner Joane? Munduko museorik bizitatuena da, eta bertaragoaz finalean, sorte hon. Parisko Louvre museoan ikusgai daude. Denbora. Ez da gizizienak. Perladun neska. Zamotrasteako garaipena. Bai. Hori da, uste dut. Meninak. Ez.
Medusa ontziaren almadia. Ez da zer da, así que... Ez. Ez dakit. Jokonda. Bai, hau da Mona Lisa. Bai. Arnold Fili senarremazten erretratua. Hori bai. Jo? Bai. Amurabiren kodea. Ah. Eskriba seria. Ez, hau Londres, ez dakit. Vatikanoko pietatea. Ez, no? Miloko Venusa. Ez. Garrasia. Hori bai. Ez. Garrasia bai, ditu. Hori dago beste. Egia estatu egingo dugu. Fatal. Bostak. Vale, a ver. Egoten zen eskulturak bai. Bai, hombre. Así da. Benitien. Osea, Claro. hau... Vale. Vale. Eta nik uste dut, holangon bat bai, fijo. A ver, aldatu da direk, Eta hau bai. Eskriba esango nan, bai. Hau da, bueno, ez da izan almadia. Zein? Almadia ez da zer da. Bueno. Hau eskriba. Vale, bate matizkeretara. Hau. Holantxe. Bai. Egia estatu. Akats bakarra. Vale, dugu beste aukera bat, Pentsa bine da. Hau zuz seguru, dena ez eskola. Ez. Eratu nago bai eskola. Vale. Ez da, bueno, vale. Motzeko. Bai. Bi Vale. akats. Hau. Eta nik esango nuke, edo hau ona, edo... Azken segundoak. Garrasia. Ez. Hori ez. Hori ez. Aner Joane. Vale. Urrezko galdera. Begiratu, artelan guztiei, artelanik zaharrenak zeintzuk diren jakin nahi dugu denpara. Venusa. Garaipena. Miloko Venusa. Que no, da eskulturia. Nik uste dut, Vale. Eta, ontzia igual. Eso, Eta garaipena. Hori da kuadro bat. Hori da dela, nik uste dela de la Revolución Francesa. 5 segundo. Vale, ontzia. Zemos? Bueno, Ba. egon da gauz, bai. Atentzio Kastia, gitxi. ja, eta... Ja. Emozio asko, ez da. Ondo pase ginen hori. Alere, oso ondo bideratu dugu, Ja. Perladun neska ekarri dugu bai eskora, eta etxan zuzen orduen ez ezkoan, bikain. Jan Vermeer margolari herberetarraren maixulana, herberetan dago, ikusgai. Meninak, zer? Hori argi. Non dauz? A ver, Madrilen? Bai, ez? Pradon? Bai? Antxe dago, bai. Ondo. Ba, Prado Museoko, ezagunenetakoa, kuadro ezagunenetakoa. Garrasia zer da? El grito. Margolana. Bai. Anerrek ez dizutzi, Joane. Arrasia Mugitzen. deko, Arrasia. Ez ezko eremuan, zuzena da? Lau bertsio ditu garrasiak, ezagunena Oslon dago, Louvren Eduard Munchen garaiko artelanik ez. Jokonda? Bai. Ikusita? Bai. Zetxik itxu edan? Bai. Ja, bai. Eta urrunetik. Ezin gerturatu? Bai, Kriston alambre... kolea. Azken aldian, hau zabalik geratu nintzen, han hilara egiten. Bai. Jokonda ikusteko Louvren? Bai. Bizitatuen, hau xe. Bai. Miloko Venusa? Bai, Zer da? eskultura bat. Louvren? Besorik gabeko Afrodita erakusten duena. Zederra da, no? Boa. Eskriba eseria. Bai. Bai? Pergamino bat, ez da egite. Hori da, estatua. Ez. Bai, ez da bat. Bai. Egiptoko Sakara nekropolian aurkitu zutena. Samotrastiako garaipena. Bai. Hori nik uste zara banderana eta... Bai, da, super handie. Bai. Louvren? Bai. Ondo, Sartuta ikusten dana, ez da? Eskilaretan ikusten dana. Samotraziako greziar uartetik Parisera eramatzutena. Medusa ontziaren almadia, baiezkoan jarrita zuzena da?
erromantizismo frantsesaren erakusgarri Louvren dago. Arnold Finisen arremasteak. Ez eskore moan. Ondo, Londresko National Galleryn baitago. Ederra ikusi honik hau, aurrez aurre. Vatikanoko pietatea. Aldatu egin dugu baiezkora, zuzena da, aldaketa? Hauetxek ba, bi akatsak Vatikano hiriko San Petri Basilikan dago, ikusgai, lehena, eta Amurabiren kodea, bai, Louvren. Aner eta Joane, final ederra, ikusi dugu, €450 zuentzat, eta €1000 irabazteko aukera aurrezko galderari esker. Artelanei begiratzen egon, eta bizarrenak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Miloko Venusa aukeren artean. Bai? Bortxe, Babiloniako kode bat eta Egiptoko eskribateria. Urretik urrun ibili gara gaur, baina bikain, Aner Joane, azte finalak, €9.900 dagoeneko, bi artista omi segi hortan. Guztiak, eskerrik asko.